Jose Mari, Miki, zelan zaudete? Txaldeon. Oso ondo. Ondo. Dotorri etorri zaudete gainea, Euskararen maratoialdia. Zela, bai. Zehatz mehatz. Ba, ondela, 36 urte, izan zen lehen edizioa. Eta orduan lasarte berean, ez genekien zenbat euskaldun bizikinan, zenbat aritzen ginen euskaraz kalean, eta erronka izan zen. Baietz, 40 ordu euskaraz. 1000 pertsonatik gora, pasaginan oholtzatik 40 orduz, eta hitzak ezun etenik izan. Handik jarraitu zuten edizioak egiten, aurtengoan 10. Eta gero erronka berri bat iritsi zen. Bai, bai, ze kontuatu ginean ez zala nahikoa 40 orduko erronka horrekin. Orduan egunerokotasunean, pues, antzerki eskola, dantza eskola, bertso eskola, ipar martxa, mintzalagun, korua, ekimen asko jarri dira martxan Euskal Lasarte horian, euskarari arnasa ematen jotenak egunerokotasunean, hori martxan jarri zen, erabilera gora intzun, oain dela 6 urte, maratoian ere Euskaraldia sortu zen Lasarte horian, eta 2000 pertsonek eman zuten izena, eta hori ere beste mugarri bat izan zen, eta orain honetan ere, nahiko genuke, ba, maratoiaren estanda hori, ez, herriko elkarte eta eragile guztiek, euskaltegiekin, eskolekin, denekin batera sortzen duten estanda hori, aurrerantzean ere, saretuta, aber jarraipena duen eta euskararekin aurre egiten dugun. Seguru baiet, eta hasi izango dugu egun horietan, hasiko da, urriaren 22an goizeko 8:00 eta bukatuko da, urriaren 23an igandean gaueko 12:00. Tarte horretan, zer izango dugu, Biki? Euskaraz hitz egingo dugu. Hori, oinarria. Bai, bai, gero azoka, kontzertuak, umentzako ekintzak, ze gehiago, osea, denetako. Ze politxa, eta suposatzen den jende guztiaren zago. Bai, eta aitona monentzako, neskatxo entzako, guztientzako, umentzako. Bai, Bikek esan duen bezala, larun bat goizeko 8:00 hasi, bueno, bertan batetikan udal ordezkariak, euskara taldea txakun, herriko eragile guztiak elkartuko dira, ba, ongietorri ofizial batean, baina hortik aurrera, pues esan bezala, aurrak, gazteak, helduak, goizez, arratsaldez, gauez, etenik gabe, denetariko ekintzak eta herritar guztiek parte hartuta, izango da, bueno, lehen aipatu dugu, ez? Izugarria, ez da? Festa erraldoia, Lasartean egiten den festarik handiena eta parte hartzaileena. Eta 8:00 zer da, Jose Mari? Badakit 8:00 badaukazuelan sartuta? Dinamitzailea gea. Antolatzen dutenak, baita. Ezan dezakegu, 8 pertsona. Dinamizatzailea gea eta dinamita dejatzen duguna. Baita. Hori seguru. Bai, hori, ezagututa. Horrein dela 36 urte hasi ginean, nola bai gara 8 pertsona, bizkat, ba, herriko eragilekin eta programa osatzen dugunak, eta gero 40 ordu horietan, oholtzatik festa dinamizatzen eta koordinatzen dugunak, ez? Eta hor, batetikan genero ikuspegia kontutan hartzen da, neskak eta mutilak, zaharrak eta gazteak, ideologikoki anitzak. Zaharrak interesanteak esan dugu. Bai, hola ziren gaude. Eta oso langileak zarete, izan ere bideoklip bat egin duzue. Bai. Nik ikusi nahi, eta irrikitan dago. Nahi zen ikusi nerekin? Bai, hoxe. Ba, jarri hori zedez. Aupa Lasarte horia! Aupa maratoia! Errogei ordu baiet, izan zen lena. Berrogei ordu berizurena, berrogei ordu errez hirugarrena. Euskaraz gozatzeko hainbat daukagu, euskara gozatzeko batu gara gu. Da kolorezko herri baten antzadu. Polita, beira, ez nabieta maia nire lantzan, eh? Zanote ben. Itxura erradoka, bikote. Bai, ez da? Bai. Baipatu duzu 8:00, baina 8:30 gehaz. Aiala, bikiren alaba, biera guztietara etortzen da, eta eskerrak. Eta saltsa ere zartzen du. Eta Biki, Euskal Herriera iritsi zinen duela 13 urte uste, ez da? Bai. Nolatan, zer gertatu zen?
Ba, bueno, maite minduta nengoen, eta ona etorri nintzen, eta, bueno, guain ere maite minduta nago, baina ez bakarrik pertsona batekin, baizik eta Euskal Herria osoakin. Ze, polita euskalarekin, noski. Bai, noski. Bai. Eta noiz ikasi zenuen, eta ze aldaketak ekarri zizun euskarak? Ba, bueno, hasi nintzen guain dela zei urte, pasaden maratoira jun nintzen belarri pretz bezala, ez nekien, ez da zer erakurtzen aritu nintzen. Eta, bueno, gustatu zait, eta aurten kriston ilusioa emateit parte hartzea maratoian, eta Euskaraldian, bai, noski. Eta hau bizitzara, ja. Hau bizitzara, bai, hau bizian. Eta ikasteko zen moduz, Biki, egia esan. Bueno, ez dizut erretxe izango denik, osea, oso zaila da, baino merezidu. Merezi du. Bai, azkenean, hobekuntza ekarri dizu zure bizitzan? Bai, hemengo lagunak hemengoak dira, eta nirekin bai erderaz hitz egiten dute, baino gero beraien artean euskaraz hitz egiten dute. Eta leno, pixkat baztertuta sentitzen nintzen, eta orain ja ez, osea, nintza naiz hemengoa. Ai, Jose Mari, ze handia dan gure hizkuntza. Zuk irabazi duzu euskararekin, eta guk irabazi dugu zurekin, ez? Aberaztu gaituzu, eta guk zu, ez? Lehen aipatu duzu, baina Euskaraldia Lasarte horrean hasi zen, ez da? Bai. Lotuta zegoen maratoialdiarekin. Bai, azkenian ez dugu festa gutxa izan, nahi. Piskate, esperimentazio gunea ere bada, eta maratoi bakoitzean erronka berriak sortzen dira. Azkenian, guk euskaraz bizi nahi dugu, ez? Normalizazioa lortu nahi dugu. Egunerokotasunean eta festatik haratago bizimoduan nahi dugu euskaraz egin, ez? Oso aberatsa dalako, guretzako munduaren ikuspegi bat ematen digulako, baliotsua, balioz josita, eta horregatik ere maratoiatik haratago egunerokotasunean nahi dugu egin, eta hori da gure erronka. Erronka politxa. Eta horten nola hartuko duzue parte Euskaraldian, Biki? Ba, bueno, hoi, deitu zidaten euskaltegitik, behitu, Biki, eske behar dugu pertsona bat ola pixkat zaltxera edo, eta nahi Mari zaltxaz ditzen diate, orduan, ba, noski baietz. Eta zure ondoko ere olako bada, eh? Eske denokea ola, ez? Bai, antzekoak. Behar da, behar da. Eta zergatikan da hain importante Euskaraldia, maratoialdia? Zergatikan? Nola ikusten duzue? Bueno, gure kasuan maratoialdia ere izango da trampolina Euskaraldirako, izen ematea ere bertan izango dalako. Eta importantea da, ba nola bait, Euskara, herrigintza, alaitasuna, balioak, herritarrak, pertsonak, denek bat egiten dugu horrez, 40 ordu horietan, eta konstiente egiten gara daukagun indarraz, ez? Eta inurritxua garela, baina elkarrekin ahal dugula eta egin genezakela, ez? Eta nik uste dut horrek kutsatu iten gaitula lasartoriar guztiak, eta aurrera begira indarra ematen digula, oize, ez? Erronka berri jartzeko eta herri ederrago bat sortzeko egunetik egunera. Maratoialdia normalean laurtean behin antolatzen zen, baina zoritzarrez COVID-elata, duela 6 urte egin zenuten azken aldia. Bai. Gogotxu egongo zarete ez da? Bai, osko. Oso gogotxu, dagoeneko bi bideoklip grabatu ditugu, programazio guztia lotu dugu minutuz minutu, bilerak oso intensoak egiten ditugu, ja sekulako harremana egin dugu, asko maite dugu elkar, eta desiatzen gaude, maratoia iristeko, eta Lasarte horiaz gain, Euskal Herritik etorriko zareten guztiak ere ongi etorriak izango zarete, Lasarte horiaz gain, esperimento hori ere, jai erraldoi hori ere, zuena izateko.